Gero, beste bedarrik edo, mamukioak izate baterako, zetako. Horrek ezen beru saldu, txarri ditxe moteko, txarri beno do, oinez ditxe ziren. Feli txiki gol, ez eta baser txarri, ez eta rekartel desan, erosteko txarri. Edo saltzen egartel desan, txarri zeinek. Eta txarri dan dikarten, de guzki pas salta da txarri gibili ezinik eta atanda gero txarri piztilet, aurretik erabili ezinien da, narkasik. Eta ekarte hude zan eta gaixotu itzen ziren, estule edo koizte hori. Eta errosten zen duen txarri bat edo bi edo hartzen zen duen zenak ego estule gazta. Ba, odolon aldik edideko eta garros gorriz bete-beter edo egoten zan. Eta egozi magukio eta inure gazen mon. Eitzileak ema dugu asko guztaten dako dozetxo bet nazta eta gure edan eren txarriri. Mamukio gure. Mamukio gure. Hori bai asko, eh? Urgoritan eminite, mamukio. Bai, egosi. Eta añure eta eure bere bai. Zerako dira horreiko, osto zabala, horri zabala, zabala dikenak.